Gabon ikusi entzuleo, gaurkoan ere zuzenean gara, grupetoko 6. Kapitulo hontan, atzo entzule batzuk etorri zaizkik kexaka, atzo etzela atalik egon eta ea zer gertatu zen. Gaurkoan ere zuzenean, baina, gaurkoan hemen izango gaituzue, atzoko kale txikiaren ondoren, eta beti bezala, gure ondoan hemen Mikel fin dabil. Gabon, Mikel. Gabon Ander, Gabon entzuleok. Aitortu digu, egun gogorraren ostean, esfortzu txiki hau egingo duela, esfortzu txipi hau gurekin izateko, eta beste, txorakeri batzuk esateko, ez? Bai, ez dakit gaur txorakeri askotako egongo naizenik. Ez dakit entzuleok badakizuen, baina negozio bat enprenditzen naiz eta orduan lana jakin badakizu olako asuntotan lana asko teala. Eta Lana beltz. Eta gaur lana beltzein behar. Zuriz pintatzeko lana beltzein behar. Oain goitu gara zuriz pintatuta, no? Naiz eta dutxatu nik uste zuria toki guztietan dauketela. Albinoa, erdi albinoa. Albino xamarra. Eta zuria, zekaina bate guzkik naiz hartzen nahi. Azken lokal zikin hortan sartuta. Baina, oain nekatuta, baina, esfertzua edo ez dakit nik hau esfertzua konsideratzea da honik. Hau placer da. Zerbait plazera da eta noski. Hortaz, oain eguneroko ordu betetxoa gozatzeko prest. Bien gaina espero dugu argi eta nekatu gabe izatea, gaurko saioan, tema polit bat tratatuko dugulako, esan bezala guri kirola asko gustatzen zaigu. Kirolaria gara, egunean zehar, egunero aritze gara, bai bizikletan, korrika, edo zertan, futbolean aritutakoa, pelotan, eskalatzen, denari ematen diogu, eta pixka bat, hori transmititzeko edo zuen gana hori iristarazteko, pentsatu dugu, elkarri galdera sakon batzuk egitea, pixka bat pentsatu beharreko galderak, erantzuna pentsatu beharrekoa izatea, eta zuek gutaz gehiago jakitea, eta guk elkarretaz ere bai. Beraz, zuzenean hasi... Bai? Inciso txiki bat nahi dut. Nire egoera dela eta esan da bezala gaur seko tostatuta nahola. Gaurkon galderakin goitu nahan derri zangoa. Eta, galderak planteatzeko ere exikitzeu pixkat burua libre ukitzea, eta ni gaur barkatuko jazuen entzuleok, baina ez nago gaur galdera oso sakonak planteatzeko modun da, eta bihar nik galdetuko izkiotan derri, gaur beak galdetuko dizkiten galdera antzekok. Hori da, eta... Erantzutea tokatzen zait. Galdetzea zaila izango da, buruari eman beharko zaio, baina erantzutea ere bai, beraz, espero dugu argi izatea burua Mikelek. Bestalde, zuek ere, galderak badituzue, galdetu lasai, hortarako gaude erantzuteko, eta guztion artean, txarla polit bat osatzeko. Zuzenean hasi egingo naiz orduan, lehenengo galderarekin. Bota. Kirolean, zure ustez, kirola bizi guztian kirola egin da, kirol ezberdinak ez, futbola, korrika, orain bizikleta, zure errendimendua, orain arte lortutakoa, kirol guztietan, esango genuke, esperotakoa, edo esperotetik gorakoa, edo espero zena lortu ez duzulako, zerengatik uste duzu dela? Zure talentuagatik, talentuagatik zauden mailan, edo benetan esfortzua, entrenamendua eta burugo horkeriagatik? Lortu dudana, zer da galdera, lortu dudana esfortzuagatik edo nire talentuagatik, edo lortu ez detena? Ez, lortu dezuna. Adibidez, bizikletan gaur egun zauden mailan, dana alakoa, esperotakoa, espero gabekoa. Lortu detena orduan. Hori da. Galdera, ona. Nik esango nuke gaur egun, gainetik esatearen, gaur egun naizena txirrindulari bezala, edo, afizionatu bezala, edo, dala nire sakrifizioagatik eta ez nire talentuagatik, baizik eta sakrifizioa eta
entrenamenduagatik, eta baliteke igual, 18 urte bete aurretik praktikatu nituen kirolak, horiek ja bai lortu nuna, talentua bati lortza. Eta guen hasten naiz esplikatzen. Ni 17 bat urte inguru arte ustez behintzat ibili nintzala futbolen. Pentsatzeten zulok Tolosalde inguruko izan da batik bat ezagutuko zuela Euskalduna taldea. Eta, bueno, horra hasi nintzen, eta hor eman nituen 5-6 bat urte, eta nik uste hor lortu izan dutena ez dutela, gauzandi lortu ez dut zer lortu nik futbolen, baino futbolen lortu dutena egitea, adibidez Liga Baska jolaste iritsi nintzen, Atletik Tauen kontra, eta hoi Euskalduna batentzako gauza handia da. Eta, bueno, lortu nun hoi, garai horietan nintzen munduko kirolarik sakrifikatuna, eta egia esan bai pentsatzen nun asko futbolen, eta asko preokupatzen zian partio bat galtzeak, entrenadoreak bronka botatzeak, eta gauza hori denak asko preokupatzen ziaten, baina gero nire egunerokon, ez nuen ematen entrenamendu kriston serioa, eta, bueno, hoi bakigu azkenen futbola nola ganez, ez da... Adina ere agian... Adinake, 15-16 urtekin de, bakizu burua ez da hola, gauza hauetan erabat, eguneko zentratuta. Eta, bueno, ala izan behar du nik uste, igual. Eta orduan, hoxe lortu nuna, ez zait iruditzen izan zanik, nire sakrifizio edo lan konstante horregatik, gehiago izan zen nire aptitudoagatik edo talentuagatik edo deitu duzun nahi duzun bezala, baina ni futbolen nahiko ondo moldatu izan naiz beti, gustatu izan zait, gustainetan zerbait izan da, eta iritsi naizenea, nire talentuagatik eta hoxe. Eta nahiz iritsi izazabei izatea, talentuare, justu dalako. Bestalde, barkatu Mikel, baina hor, txikitan sartutako ordu guztik ere, talentu horri laguntuko zioten. Naizta ez izan agian, esfortzua suposatzen zizuen orduk, horrek ere, hori ere esfortzu mota bat, ez? Entrenamendu mota bat. Bai, azkenen bizi guztia biliga kirola egiten. Osea, ez da futbola puntatu naizela eta orduan hasi naiz futbolen jolasten ez hori lehenagotik dator. Ni apuntatu aurretik, eta ni beti baloi batekin, beti, baina toki guztita baloiakin juten nintzen. Ez da topiko bat, egia da zure kasuan. Ez nire kasun egia, baina eski, egia boroia baloia bezalakoa. Nik batzen naiz DBH baten, eta DBH hasi nintzenen da, 3 ano eta joan izan du nintzen tokeka. Eta 3 hartu baloia, eta anoetako ikastolaino tokeka baloia ere gabe. Batzen naiz. Ez da makala. Justu hortan habilidadea baukat toke egiten, baina gero ez da egite horrek askako balion. Hor, kontatzeko anekdota txiki bat, ni entzuleok hemengoa bazarete bentsat jakingo duzu, DBH-era bitarte 3 ano eta arten banatuta egote gala, ikastola, herri bakoitzen ikastola olako, eta gero juntatu. Eta beraz, Mikel Dani ezkinala ezaguten txikitatik, bakoitza bere herrin ibiltzezalako. Eta nik gogoan daukat, LH-en geudenean, iriste zirela ano eta zurrumurru batzuk, Mikelek 1000 toke superatu zitula, edo gero Aitor Irurzun beste futbolean abila den beste mutilo batek 3 ere bai, 100 gehiago egin zitula, eta iriste zian olako kontuk, eta txikitatik egia esan, futbolean habilidadea behintzat, erakutsi izan zuen, hori ailegatzen zan behintzat, ano eta aldera. Hortaz, mezulariren bat egongo zan, ez? Horrezkutun, 3 ano eta notizia bialtzen zituen. WhatsAppak eta etxian existitzen baina, iriste zian kontu. Normalen, garai horietan nahiko enemistatuta gote ginen, 3 anetako... Baita ere. Orduan ez dakit zein izango zen hor tarten ibiliko zen notizia pasatzen.
Bai, ez dakit kontra, Infiltratu baten bat. notizien kontra ondoa, Irurako eta Anoetako zubi artean. Jo, postari suizida. Bai, Ez dakit. arrisko handiko lana. Bai. Ez, egia, kuriosoa, ez dakit nik nolaz, baino beti izan da hor Irura eta Anoeta arteko pikea. Bueno, edade gaztegotan nik uste, gero ja behin DBH-en batea hasten diala, normalen orokorren denak nahiko ondo emategea eta kuadrilla bia bat eite dugu, baina ez dakit nundi datorren txikitan gorrotatzea iristeko, bueno, gorrotatu ez, baina Bai, aurkari bezala. Esango nuke, bai, aurkaritzat. Bai, bueno, elkarri pegatuta dauden herria beti elkarri hori aurkari deitzen diotez, ni adibidez Ordizin ikasita, Ordizi behasain pikea kristona da, eta Iruranoetan, Irura eta Anoeta ez dira excepzio, baina bai, kurioso dena txikitatik, ia, inork ezer erakutsi gabe, bakarrik ateratzen den gauza dela. Baina kuriosoa iritsi zait, txikitan gertatzen den zerbait dala. Ze gero, heldutan ez da gertatzen, noski. Heldutan gaizki emate bazea pertsona batekin da, pertsona bea erortzen zaizulako gaizki ez, Iruratarra o Anoetarra. Bai, hori da. Dalako. Hortaz, nik hemen jende askok esaten dut, eta psikologok eta aditu askok esaten dute nola aurra berez eztan gaiztoa, eta berez ez ditun jokabide txarrak, baizik eta hori denak kanpotik hartutako diela, eta holako bestelako mila gauza entzun ditu, eta nik nire ikasketetan ikusi izan dut, eta gero azkenen praktikan jarrita Anoeta eta Irurako gorrotatzen dienako ise, umek dira, eta ez dut uste gurasok erakutsi dienik, edo inungo helduk esan dienik bata beste gorrotatu behar diela. Hoi, ez dakit, nundik datorren? Ez dakit, igual, mensaje, zuzeneko mezurik ez dugu jasotzen, hori, Iruratarrak edo zuen kasuan Anoetarrak etxaiak direla, baina beti igual badago, helduagoek duten jarrera imitatzeko joera hori, eta ez dakit, kulturan bertan antzemango da gorrotatu egin behar dela, bestela ez dakit, nik ez dut inoiz eduki pertsona bat esan didana, Iruratarrak etxaia dira. Horregatik esate dizut, eta guain ere, nik nire amai, nire familikoi di, Irurako beste edozein helduri bere eguneroko ikusita, inoiz ez zute Anoetarregatik ez zer txarrik esan. Ez da gauza bat esaten dute, Anoetako goia ez da gizera. Ze importa jo, Anoetako Irurakoa esateu, den dauntako txarra olako, baina ez Anoetakoa dan Anoetako izateagatik. Eta gehi esango dizut, nire etxen behintzat gauza gehiena Anoetan eroste dira, eta inungo arazoi gabe. Iruran alternatibak ere murritzak gaur egun oraindik eskerrak batzuk alternatiba zabaltzen jarduten duzuen, baina bestela... Hemen Iruran oain herria aztekoa pustu egiten nahi da. Ingles Akademia bat iriki behar dutela esate dute, Widen Academy, izena du. Entzun dut zerbait, inglesa... Entzutetxu dabil, akademia. Hobetu nahi bat ez du, izanua jun. Txuriz pintatuta gainera. Ondo gainera. Akademia bera ez dakit, baina persona baten bat jata goiti bera txuriz pintatuta bada, hemen Irura ingurun. Azken aldin. Ez da kasualidad izango beraz. Ez. Ez, hoi pixka talde bat egutzita, hoiek izan dian ere Iruranetako gogoetak, Iruranoeta arteko gudan gogoetak, baina ez dakit nola ziritsi genuen, Pixka bat hori, aloiari ostikoka, aurrera, onaino. Nire astapen eta zai ginen. Hori da. Eta, galdera horren aria berrizea hartu, eta jarraitzarren, pasako ginen ja, nire bigarren kirolari. Mikel pixka bat,
bigarren etapa batera edo pasa aurretik, galdera bat okurritu zait, zuk futbolean noizbait pentsatu aldezu, bueno, amestu igual bai, ba, noizbait profesionalizatea o hortik bizitzea, inoiz posible ikusi aldezu ba hori salto ematea, ba, esan duzun bezala ba, Liga Baskan Euskaldunan ba, atletik eta hauen kontra jokatzen zeunen, egia da, ba, adin zaila direla ba, serio hartzeko gauzak, baina noizbait ikusi duzu posible edo, ostra, nik ontarako balio dut. Egia esan nik futbolen ez. Futbolen bakiu Jolas bat. ze zaian gauza. Eta hor, ja txikitatik iruditzen zait sartu behar dezula muturra, ba ez dala, adibidez, korrika igual bat hasten da, eta maratiak egiten da ondo eta mejoratzen da igual bapaten ez dakit ze marka ite iriste da edo ez dakit edo hortik bizitzen hastea, ba ez dakit zeinek babesten diolako, ez dakit zen marka hundik babesten diolako. Baina futbolen ez dut uste da honik kasuik ba ez dakit, 16-17 urtera arte Euskalduna batean jolastu eta gero profesional bilakatu denik edo egongo badira oso gutxi dira. Eta orduan ni futbolen inoiz ez dut pentsatu hori. Gaina futbolen beti behirat izan dut oso a corto plazo esaten dana. Ba, helburua zen eta behiratzen nun gaina dena oso gertu. Dena ba, Euskalduna mailan bezala, ba, temporada hon bat iten nahi banaiz, ba, urrengo helburua urrengo urten, ba, lehenengo naiz eta juvenila izan, eta bakizue juvenilak 3 urte izatea. Ba, naiz eta lehenengo urteko juvenila izan, ba, helburua izango da lehenengo talden sartzea. Eta lortu nun da, gero, ba, urrengo urterako helburua, ba, titula... Bueno, alare, urtez urteko helburuk ez dira epe motzegoak, ez? Bueno, ez daukazu meta nagusi bat, ez? Hemendik 5 urtera profesionalizan nahi dut, baina, bueno, pixka bat hori, objektibo horiek bat zenituen, etzen soilik, ba, aste honetan titular izatea, edo, aste honetan 20 minutu jolastea. Ez, eta ez, nik beti izan detula. Nik beti izan naiz kirol guztitarako, ba, beti azteko gogoa izan duen pertsona bat, ba, bai kirolen eta bai denetan. Zei gustatzen estankaduta gehatzea, eta zei gustatzen jendean tendentzia jarraitzea. Ba, horregatik hain naiz baita negozio bat hasten eta holako gauzak, baina bueno, igual beste egun bat utziko dugu. Bai, beste gai bat izan daiteke. Bai, eta futbolen berdina, ez gutxik naiz konformatzen igual, ba izaten jokalari xume batekin, da beti nahi nun, ba, bueno, lortu bat titular izatea, ba, guain, ba, ez dakit, golak sartzea ez, futbola hundin behintzako bat ere intu sartzen, baina ez dakit, ba, igual, zarragokin hilotzea, eta hori lortu nun, eta talako gauzak, ba, bai, baina ez, gero, realeako salto bat ematea eta hori dena nik ustez, ba, hortako maila bat euki behar ez dula, eta hori garbi da. Urrun xamar. Bai. Bueno, eta bai, esan ez. Ez, gero zenioen, ba, bigarren etapa bat ez, futbolaren ostean etorri zena. Bai, horrekin hasi behar nun. Hoi izango zen, nik ja futbola utzi nun, belaunen eta txonkatiakin eta asko sufritzen ulako lesioekin eta nazkatuta futbola utzi, eta hasi nintzen, ba, korrika hasi nintzen, ba, orduan hasiko nintzen korrika, eta areto futbolen ere hasi nintzen. Bai, futbola pixkat mailaz jetxi eta korrika serioago, ez? Bai, hoi da. Egia esan, lehenengo helburua izan zen, lesiotatik errekuperatza, eta esan, niben lesiotatik errekuperatzen naizenen, hasiko naiz kirola eroa bezala iten. Eta hasi nintzen eskalatzen, futbolen gero korrika eta hola, korrika gutxi, eskalatu eta eskalatu osten iten un korri pixkat eta hola, eta gero alako baten, ba, Gipuzkoarron bat bezala, Behobia apuntatu nintzen, eta
korrika seriosoa zintzen. Alare esan beharra daukat, ez naizela pertsona bat, behobia apuntatu zana, eta hola korrika zena, ez. Ni lehenagotik ja Eskat alderantziz, ez? Bai, ni ja nahiko prepauten non, eta gero apuntatu nintzen behobia. Osea, nik futboleko garaitan ere korrika beti izan ohitura hola pixkat mantentzeko behintzatitea, eta beti nahiko txukun ibili izan nintzen alde hortatik. Eta bueno, behobia burun jarri ezko nik zerbait burun balin badet beti oso serio hartzen dut, orokorren bintzat, eta behobiatzen estetzi izan azkenen egurra eman nion, korrika oso guztua nintzen, eta bueno, behobia txukun bat itea jo nintzen, eta lehenengo behobia bat, 21 ustet, bai olako zerbait, laueak, hasi, 4-0 edo eta bai denbora txukun bada 18 urtekin lehenengo aldiz behobia iteko, nik ustet. Eta ero orduztik, beti korrika, eta batez ere mendin igual. Nik uste errendimenduiko nirola mendin eman dutela. Eta bai, hoi dena, korrika indeten guztia, iritsi naizena izatea, ez dala gauza hondia. Bai, baina, bueno, dena maila bat, bai. Hoi da, azkenen ikuste gaina mendin maila ona manula, nahiko ona. Eta horta iritsi naiz, lanagatik. Gehien bat lanagatik nik uste, eta bai, gazte garaitan futbolen asko ibilitakoa naizelako, hortaz muskulaturare nahiko gogokia eukiko, seguruna mendirako ere aproposagoa asfaltorako baino, eta horrez gain, bueno, lana gero, entrenamenduak behar dianen, oso serio, normalen behintzat oso serio itenen, eta betiko gokin. Orduan, nire jarreran ondorio da. Ondorio ziritsi naiz. Pues izatea, oain naizena bezalakoa. Beraz? Zer duztenik, inungo kualidade bereziri dakadenik, bestengandik bere izena buena. Igual, bueno, zerbait igual eukiko dut, baina ez, osea, nik uste naizela gazte kirolari, bai, xume bat. Beraz, kuriosoa ez, pixka bat leheno esan dezun bezala, futbolean agian iritsizaren mailara iristeko talentuak igual lagundu izula, korrika berriz ez, eta korrika segitzea edo esfortzuko kirolean segitzea erabaki duzu, futbola ja alde batera utzita ez. Talentuari nolabait kasorik egin gabe, eta lanean gogor segitzeko asmotan, edo segitzeko gogoarekin, beste bidea hartuz. Bai. Azkenen, bueno, kirolare bai asko zerrexagoa da praktikatzeko oain 21 urte dauzkatela eta 1000 hauza dauzkatela iteko, asko zerrexagoa ordu bete korrika iteateratzea edo bizikletan ibiltzateratzea. Ze azkenen zaila da 10 lagun juntatzea 21 urte dauzkezunen azken zehar entrenatzeko hortaz. Kirol individual hauek asko zer hobeto adaptatzen zaizkion ere bizitza estiloai. Eta nahi kurioso esan dezula guain, nahi askotan amorrazioa emateite, guain ikusita zenbat disfrutatzen internatzen eta zenbat saiatzen naizen eta horrela, askotan damutzen naiz hoi futbolakin ez inizana. Zer nahi iritzen zait futbolakin serio jarriko banitza eta igual nik behar bat karrera bat txirrendularitzakoa edo korrikakoa igual aztertu iten dut eta bueno, ez dakiz horretan da, zai seguraldin behar du, igora olakoa da, beste hau alakoa da, dena ondo aztertuta eraman izaten dut orokorren. Eta futbolen ez, futbolen joan, taldekiekin ondo pasa, beste erroioa zan dena, eta bueno, aldan hoben hain betire, baina inoiz erotu gabe. Eta... Bai, azkenen beste adin batez, beste pentsakera bat,
asko ze gaztegoa, esan duzun bezala serioa hori hartu gabe oraindik, baina bai iritsi zaitela igual futbola, naizta zuk alik eta lan hobenain, alik eta ondo aztertu urrungo aurkaria edo urrungo partidua, bai dala kirol bat faktore externok eragin gehiago dutena. Korrika edo bizikleta bai da zer zientifikoa, ez? Azkenen numero batutan mugitzea eta futbola bai da joku komplikatugo bat, nik uste. Bai, korrika azkenen zu badakizu zer ritmota dakazun korrita, zer ritmota ez, pultsazio daude eta... Zientifikoa nik uste. Bai, oso analizatuta. Futbola, bai, zuk esan ezun bezala, beste faktore, hainbat faktore de kontu hartu behia. Baino, alare, ez dakit, eta ni, damutzen ez dela esatet, baino, guain behidatuta, igual 15-16 urtekin, ez da egokina, guain nabien bezala ibiltza. 15-16 urtekin, inbar dakirola, disfrutatzeko. Ze, gero ez dela erreitea, jendea. Orduan, bai, nik uste eta 15-16ekin inbar nula, hoxe, ibili nintzen bezala ibili, baino gero, ja, nik uste tokatzen zitela salto amatea, serio entrenatzen hasteko, behar 16tik aurrera ja, hor jain bazu, igual serio entrenatu, eta nahi, igual burua ez neukan horta erabat, eta orduan, futbola utzi nun, da motivazio beste gauza batzutan bilatu nun. Eta orduan, guain horregatik lortuet korrika eta txirrendularitzan horren beste entrenamendu kalia ezkoitea eta horren beste gogokin itea, benetan entrenatzen nuain nahi naizelako. Eta gustoa, eta hori. Bai, azkenean nik uste adin kontua dela. Nik futbolista hauek 17 urtekin debutatzen dutena, kiston meritua ez. Adin hortan burua bere tokian egoki eta benetan serio aritzea, adin hortan nahi dezuna zureko herriakokin egon, eta bestek egiten dutena zuk ere egin. Eta oso zaila iruditzen zait benetan zentratzea. Hau esan da, behin korrikako etapa hori agian lesioengatik bukatu beharra izan zenun, eta orain gaur egun bizikletan. Hoi ere lesioagatik. Lehenko urte eta hilabete izango dira, bai. Lesionatu nintzela taloietikan, mendiko karrera baten, eta orduztik ezin korrika ibili nabil, bate korrikin gabe, eta bizikletain behar, beste erremediek ez da honez, bizikleta eta egia esan, ez naiz lehen esan den bezala oso nahiko sakrifikatua dan pertsona konsideratzen naiz, eta entrenamendu asko eta onak iteitute, iruditzen zebintzat onak iteitutela, gero entrenadorea detortzea eta nire pelikula guztia desestrukturatzeu, baina, iruditzen zait seriena bilela, eta haure lesio bategatik, justu. Bidazten bat aldatzuten bizitza lesiok. Kasu hontan, iritsitzean maila bizikletan esango genuke lanagatik beraz. Bai, erabat. Bizikletan gaina, noski ze ni bizikletan aurretik inoiz aritu gabekoa naiz. Txikitatik eta beti da ni bizikletan, hori bai, iruran eta artean askotan bizikletan, eta bizikletakin edo nora. Baino ez dakit, gero guain bizikleta baten gainen jarri eta karreterakon antzematea etzeala bizi guztien ibili, talentoi ez daukezula, ez dakit. Eta txirrindulari dana, txikitatik txirrindulari dana, hori, nahiz eta gero utzita egon, oain berriz montatzen denen bizikleta gainen antzematen da txirrindulari izan dela, ordekan eta ez dakit, hanketan ja... Hankak memoria dute. Bai, nahi duitze zebintzaten, niko ikusten dut. Eta nik ez dakat, ez zait iruditzen daukatenik. Igual gero baita, ni ikusten naiz jendeakin konparatuta flojo, baina eske, ez denai pultsazio kontutan dala sartu, baina
Da baita ni oso pultsu bajun ibiltzen naizelako normalen eta lasai ibiltzen naizelako. Eta orduan, jendeak aurratzen ditenak elola, askotan pentsatzet, zepaketean naizen da beste hauek oso nadia, baina gero da konta igual, jendea oso gurren ibiltzen dela 2 orduz, eta ni gero 4 orduz lasai ibiltzen naizen oitako naizela, eta horregatik, baina ez talentu espezialik nik ezakat txirrendularitzarako, eta iritsi naizen izatea iritsi naiz, basate izutena sakrifizioagatik eta kaskahorkeriagatik, gehien bat kaskahorkeriagatik. Beraz, bi kiroletan esango nuke, hori, esfortzua eta kaskahorkeria, eta futbolean talentu pixka bat. Hau aipatuta, esan dezu pertsonak sakrifikatua konsideratze zehala, entrenatu behar denen entrenatzen duen horietako eta eskusari bilatzen ez duna. Orain, egia esate aldera, astean zenbatetan ateratzen zea gogoz kontra, gaur egun, bizikletan. Galdera zaila. Euraldia, gogorik ez, hankarik ez, faktore asko agian. Gogoz kontra, nik esango nuke euneko 80, euneko 80 gogoz ateratzen naizela, eta euneko 10 gogoz kontra edo, bueno, bai. Berez, askotan ateratzen naiz, igual, bizikletan ibiltzeko bate gogoi gabe, baino bizikleta ondoren deten sensazio horren bila. Zan nahi zut, bakini bizikleta inda gero kriston guztua duten naizela, bueno, gero sofan noteko ere guztago pixkan nekatuta, eta gozea ite zait, eta hori pila gustatzen, jatea pila gustatzen. Orduan, askotan gogoa hoixe izatea. Ez bizikletan ibiltzekoa, baizik eta geroko sentsazioa eukitzekoa. Eta bizikletan ibiltzeko gogoa hola, oen bizikleta goguelta, ez dakit, hori igual euneko 50 baten, nire salbietako euneko 50-etan. Bestetan ez dut gogo gehiegi eukitzen. Zesate izutena, bizikleta gusta ez zait, baina ez da nire kirola. Ez da nire kirola egunero iteko. Ordu asko, ez? Korrika edo mendia asko ze gehiago gustatzen zait, eta hori bai ingo nukela gehioz. Gero, gertatzen da, korrika iten unen, pereza asko ze gehiago gitzen nula. Askotan izatezen, goen korrita, que pereza. Goen bizikletan pereza ez zait gertatzen. Osea, ez dut gitzen, que pereza goen bizita. Ez, hoi ez. Baina igual, gogo gutxi, bizikletan ez zetelako disfrutatzen horren beste. Azkenen ikuste beti izatea da, olako borroka bat buru barrenez, beti nahi izate duen ez dakaun noi. Nik adibidez, aurreko kurson zehar, aukera eukin nuen Berlinen eoteko, eta karo, han eneukan bizikletaik. Orduan, deseatzen egon, onuntzetorri eta bizikletan ibiltzeko. Hemen nahola behin, bizikletan egia esan udaran asko ibiliga, baino askotan korritean nahiagot, eta han egia esan, egunero korriten unez, bizikletan nahiago nun. Orduan, beti nik uste bilatze dula ez daukagun hori, edo ezin deun hori. Bai, Mikel Lauak esatezun, ez da dukanak ongi edaki eukitzea zein den ona. Hala da. Eta... Tokaioak. Ez zen bate arrazei falta. Bai? Egia eta hoi ez da kiroleen bakarri gertatzen. Nik uste bizitzan orokorren gauza guztietan gertatzea dela. Beraz, esan genezake gaur egun korritea gustoko go. Gaur egun, justo da ez daukaten hoi, orduan gustoko korritea. Eta korriten hasten izenen, bizikleta iteko jaten boaik ez etukiko, eta orduan bizikleta izango seguro hobea. Beti ez daukatena hobea. Orduan, biak gustoko utzeko benituzke. Bat edo beste, ez dakigu, segun momentua ez. Nik uste bizikleta ez dizut esan korrita bezain beste gustatzen zaitela. Ez dut inoiz euki pasioi, korrik aukieten pasioi bizikletan.
Baina eske ulertu behar da baita, nahola, lesio batekin, goendik errekuperatu gabe, eta orduan horrek bizikleta ireztio laguntzen, azken ez lortu inoiz itea bizikleta fisikoki euneko naunen. Orduan, normala igual ez dute horren motiba duta. Ja, bizikleta lesioen ondorio izan daiteke. Baina, bueno, korritea ere ala zen, ez? Futboletik ateratzeko eta korrik hasteko. Bai, baina korrika inoiz ez nik korrika molestiakin. Ja. Nik korri indeten guztitan beti izan da osasuntxu eta euneko nagonen. Ez zait berdina gertatzen bizikletan, taloi ez apenas sufritzen bizikletan joanen, baina bikiak, horiek harrik baino gorra dukitzitut eta... Horren nabari du, orpoa ez da gola. Bai, orpotik dator, ze azkenen biki ezkerrankeko bikia besterik ez ditut dukitzen kargatu eta gero eskubikoak ondo dukitzen ditut. Bueno, erdikoak ondo dauden bitartean. Oik, bai, bueno, oik ez dakit, ja, zeo zer senditzen duten ere ez dakit. Ze horan beste ordu xiinaren gainean eta ja uste nervioak ere. Anestesia ez da. Ere bidea mozu diela. Bazaindu. Urrungo alderara joko dugu beraz. Kirola eta zein beste hitzein da, zer ematen dizu kirolak beste hobi bate, ez dakit juerga edo ordenagailuan jokutan ibiltzea, edo etxean, ez dakit, liburuak irakurtzea edo pelikulak ikusteak emate ez dizunik. Lehen aipatu duzu pixka bat, gero kirola eginda gero lasai egoteko beste patxara bat edukitzen duzula. Bai. Hortaz aparte. Azterketa superficial bat iten haste baina, bai, emateit gozea, kriston pila gustatzen nahi gozeak ineotea, jakinda gero otordu datorla. Hori, garrantzitsua. Gero tripa ez dutetzeko alperria. Baina, hoxe, esate izatena, gozea eta neki hoi gero lo guzteiteko eta hoi dena emateiz kirolak beste zerbaitek ematez zitena, adibidez telebista ikustek ez zite ematen nahi. Baina, analisi sakonago bat iten haste baina, nik esango nuke oreka mantentzen laguntzuela bizitzan, ez? Azkenen, askotan gertatu izan zait, kurtson zehar eta lan ez lepo, eta oso agobiatuta edo bata edo beste, eta azkenen ordu bete igual korrin, ordu bete bizikleta, eta ja lortu ordu bete hortan behintzat ez pentsatzea zure gaioetan, zure lanetan, pixka deskonektatzea, eta topikotzat hartu dezakezu, baina azkenen nahi balio dit. Zure meditazio saioak kirola. Bai, eta ez egiten zauden momentun ez tezulako zure preokupazioetan pentsatzen. Ez horregatik bakarri baizik eta gero, azkenen gauzak gero beste modu bat ikuste dituzu. Ni batzen naiz, ez dakit, igeriten nula, oain dela urte bete edo gutxixo igual. Ez dakit, azaron, lehen urteko azaron, bizikleta eta erola pixkat hartu nun, hilabete bat, deskanso hilabeta ez dela, eta igerita emanien. Michael Phelps. Eta, bai, Michael Phelps ditzen diziaten, bai. Alde batea giratu behar nuen nola atetik sartzeko bestela entzuiten bizkarra sartzen. Pentsa. Eta hori egiari zor. Esaten hain nintzana, azkenen igeri egiten zaude piztina baten alde bat eta bestea, da kaiola baten ibiltzan modukoa. Akuri bat. Eta hori, etxen zaudezu, zure lanak egiten, daukazu aukera juteko zinea, daukazu aukera ez dakit zer jugar gaiteko, eta pentsatzen jartzat, eta hau
barkatu itzitxusi bat esan, hau zerta dijoa igerilekura, hor, egun da berrogeita mar largo itea, 25 metro marrenen. Hoi da emateiten horrekatik, azkenen lortzen un igerilekun, egotea ordu bete, bakarrikan pentsatzen ze ritmota egin, guain ezak izan bat, guain ingo ditut beste 10-20 bat, eta gero eskansutxo bat hartuko dut, eta gero beste 40 bat ingo ditut, eta bakarrik burua hortan pentsatzen, normalen. Eta gero, bukatu ondoren, saunara jun pixkat, eta gauzak beste perspektibatekin ikustezian, eta hoi da, azkenen kirolak ematizun horreka hoi, eta lasaitasuna. Aipatu duzu, askotan horreka emateizula, lasaitasuna, kendu ere bai? Kezkak edo ez behar bezala entrenatu ezinak edo esperotako emaitzak lortu ez izateak? Hoi, egia esan ez gehiegi. Behar seriogi hartu kirola bai, igual ez nuke horren beste egia esan ez dut elikadura ia zaintzen, jaten dut, hemen nire etxeko beste dozeina jaten duen berdina. Hortaz ez dut elikadura berezirik eta ezerrera ematen. Baina, nuke esango inoiz, hola, gehiagi preokupatu nahi zenik kirolaz eta horrela, igual, karrera baten bezperetan eta igual behobia zegoen momentutan, igual saiatzen nintzen ez jolasten futbolea eta holako gauzak. Baina ez dakit nik bestela orokorren. Beraz, kirolak esan liteke ez dizula lorik kendu? Ez nuke esango. Azkenen, lo asko kendu dit, Pirineotan hainbat eta hainbat pikoin ditut, eta hori egiteko goizen esnatu eta ia bat eloikin gabe ibili izan naiz, baina plazerragatik. Baina, oean zaudenean ez dizu lorik kendu bitzat. Ez, inoiz ez dut eduki preokupazio handirik kirolagatik eta gehiena, inungo dudari gabe, futbolen egonen. Orduan izaten dituen preokupazioik handinak. Gero ja... Kuriosoa, ez? Esan diguzu futbolar izango zela agian, seriedade gutxinakin hartzen zenun kirola, eta bestalde, preokupazio gehiena ekarri dizuna ere futbola? Bai. Dudik gabe. Hain preparatuta ikuste zinalako agian? Ez dut uste horretidanik. Da, bata entrenatzaileagatik, nik sekulako beldurra nien futbolen eukinun entrenatzaile bati, eta bestea da, zeagatik azkenen, heldutasun kontu bategatik. Azkenen, 16 urtekin, ez da esaten dizutena entrenadoreak bronka bota eta nioten nintzen beldurtuta edo astrenen ez dena ikun entrenatzea, ez da urun galdu deu eta aber honek zer esango egiten, ez dakit zer, eta urteak aurrera juneinen, ikasi dut ze gauzak duten benetan garrantzia zeinek ez, eta ordu noain naiz prekupatzen ez da gutxi gore kirolagatik. Eta hoi, heldutasunagatik asko, eta bestetik, lehenoz eukinulako futboleko garaien, entrenatzaile bat, non zeinak kriston herrietak intezizkiguna, eta... Mendiliber bat. Eta asko, mendiliber txiki utziko luke, Mendiliber txiki utziko luke. Etzen orduan erra izango, haren bronka. Ez. Nik latzak ikusi ditut. Aldageletan da. Bale,
Gero, esan duzu, korrika, entrenamendutan da agian, serio hartzen duzula ez, elikadura igual ez hainbeste, baino kirola bai, oso serio eta entrenamendu fin eman, eta ere bai, egun baten bate pentsa dezakela, tipo hau zehai da gaur atxaldeko bostetan 150 largo itea juten pistinara. Zuk, zenbatetan, noizbait planteatu aldezu, benetan merezi aldizun hainbeste entrenatzea, hainbeste kiroliteak. Noizbait pentsatu zuen nivela jaistea, behin bai, eta ez dut uste askoako bali izan. Azkar borratu zaizu burutazioa. Bai, azkenen pentsatzen zu azken igual astezea pentsatzen, benetan balio horren beste kilometro eta horren beste ordu eskintza, baina gero esatezu, joder, iten badet, izango balioko ditelako eta ez ziet buelta gehiagi eman behar. Hoi dena iteako, seguru guztain naizela iten, eta ni normalen beti guztain kirola, eta horri ez dizke buelta gehiagik eman, ite balin badet, da gustatzen zaitelako, eta listo. Zein horrek ez jarri pistola bat burun, eta orduan, niko ikuste dut. Alare, jode, Ruben esan behar duen zerbait, eta behaztun zen. Bai. Alare, nik uste doi bizitzei joala jartzen. Ne adibidez, guain, gorputzak edo buruak eskazeit gutxiko egitea, azken aste eta erdi honetan, motivazioare ez talako igual ikaragarrizkoa. Motivazioa beste leku batean? Hoxe da, hortan joan. Azkenen, leheno esan dutena, ez dut gehiagin sustitu nahi, baina... Egin publizitatea. Doain ideta, hemen. Oain akademia irikitzean joan honekin, eta azken txampan sartuta, montaketen azken txampan sartuta, gero ez eta motivazio handioakin hain naiz planteatzen proiektu berri hau, eta lortu dut, edo iritsi naiz, azken aste terdi hauetan, kirola igual alde batera ustea, eta gutxigo pentsatzea hontaz, kirolaz, eta baino gauza naturaltzat, ez dut nik pentsatu behar izan jode. Igual guain, negozioa martxan jartzen joala, komen izait horren beste ordu biziketari eskintzea, ez, igual gutxu egin barko, ez? Ez da hola izan da prozesu natural bat esate ditutena. Azkenen burua motivatu da gehiago beste gauza batekin, ez dana kirola, kasu honetan negozioa martxan jartzarekin, eta aldi beren burua ez da ergela, eta kirolen motivazio puntuek kirolen jetxin zaio. Eta gauza natural bezala hartu, gutxigo entrenatu, eta gehiago zentratu guain benetan motibatzen ditenakin, eta besterik gabe. Bestalde, kirola agian izan daiteke zure kasuan bizitzako bide bat aukeratzeko erraminta bat, hau da, zuk kirola edo entrenamendua tope eginez gero ez da koherentea erretzea edo oso gaizki jatea edo juergan tope ibiltzea. Orduan, kirola tope eginez gero, ia automatikoki buruak gero esaten dizu beste gauza hauek alde batera uzteko. Noizbait izan da kirola gauza txarretatik alde egiteko eskusa bat, erabili duzun erramienta bat, edo beste guztiz libre aukeratutako zerbait, gustoz egin duzun zerbait izan da beti. Ni kirola gustoz indet. Egia da, kirola egin izanak, erakutsi izkitela 1000 gauza, pertsona ez dela hobetu dela ikeragarri kirolari esker,
hein handi baten behintzat, eta lortu dut, bizio txarretara ez sartzea inoiz. Jende asko kirolaik ez du egiten, eta ohitura txarra dauzka, ez dakit, erretzea edo bestelako gauza asko bezala. Nik lortu dut kirolak, hein handi baten kirolak lagundu dit olako gauzetan ez sartzen, baina nien nahi sartu kirolea pentsatuz. Nik ez nuke nahi erretzen bukatu, eta nuke nahi bukatu astebururo bi juerga egiten eta gau pasa egiten da. Eta orduan kirolen hasiko nahi tope eta ea tentazio usatzen ditudan ez. Ja, aukeraketan natural bat izan da. Ez da izan premeditatua. Ez, nik kirola indet gustatu zaitelako betidanik. Eta serio hartzen hasi naiz baita gustatzen zaitelako, eta gero kirolak beak erakutsi dit, ze bide jarraitu eta kirolak esan dit, kirolak esan dit, azkenen, motivazio hortan sartu naiz, eta, egun batetik bestera, larun bat gau bateko motivazioa zen, deskantsatzea, urrengo egunen goizeko 7 esnatu eta mendira joan ahal izateko. Baina naturalki gertatu zen zerbait zen. Azkenen, kuriosoa ez, pertsona batek ohitura txarrak edo onak izan, denok bilatzen dugu koherentzia puntu bat ez, batzuen kasuan kirola egiteak gero ebitatuko du beste bizio txarra hauek edukitzea, beste batzuen kasuan aldiz, bizio hauek edukitzeak ebitatuko du kirola egitea, beti haukazu eskusa bat kirola ez egiteko. Bai. Alare, bizioak ditunak ere, gubiok ez gara egitako, kola bizio txarroiek, bizio txarrak edo, gutzat txarra diena bintzat. Bizio txar batzuk ere baditugu, Bai, izan baditugu, baina, gizarteak gaizki ikusten dituen bizio txarroiek, erretzea eta bestelakok, oiek, barkatuko diazu, baina azken eizer esan behar. Barkatu da, zabe, egun gorra izan da. Bai. Ni esateran joan, beste debate interesgarri bat izan daitekela, gizarteak zer konsideratzen dituen bizio txarrak. Adibidez, gure adinean agian hobeto ikusita dago astean behin juergara atera eta piston desfasean ibiltzea, agian top entrenatzea baino. Beraz, hori ere oso debate interesantea izan daiteke beste baterako. Izan liteke, bai, nik hemen entzun izan dut jendea, eta hau nik hau asko kritikatzen dut, esanaz, kirola, drogatzea bezain txarra dela, kirola tope egitea. Egunerokotasunean praktikatzea eta tope egitea, edo, maratoiak egiten dituzten hauek, eta holako jendea, gu ez delako jendea, azkenen horren beste entrenatzen du jendea, hori, ia droga egitea izatearen pare dela. Eta nikoi asko kritikatzen dut, ez dakit zertan pentsatzen dago jendea hori esaten dunen, baina astakeri bat iruditzen zait, eta oso, netzako behintzat grabea. Grabea, eta esan bezala oso debate interesantean ikuste mami asko daukana. Bukatzeko, Mikel, ikuste du nekatuta zaude. Baina, zuri iruditzen zaizu mamia daukala? Ez, esan duzun argumentu horrek ez, baino gaur egun zer den normala eta zer ez, debatitzeko moduko gaia dela, iruditzen zait. Behar bada igual bihar edo etzi, ez? Bai, beste egun batean horretaz beste ordu bete lasai asko egun gintezke hitz egiten, eta gaurko gaitik pixkat urrunduko gineke, hasi que beste baterako... Gaur ere dagoeneko ordu bete jongo gara, ba? Bai, ordu bete inguru goaz, eta hori esan behar izun, ikusten dugu egun gogorra izan duzula nekatuta zaudela apur bat, eta bukatzeko 5 galdera azkar egin nahiko nizkizuko, 5 hitzetan erantzutekoak. 5 hitzetan galdera bakoitz edo?
Bai, Galdera noski. bakoitzarentzat hitz bana. Bueno, hori zuk aukeratu, baina bai, Ja. erantzun laburrak. Ea, lehenengo galdera, kirol egunik txarrena. Kirol egunik txarrena. Baina, ze esan nahi duzu, asteko egun bat, Ez, edo... ekitaldi batean, kriston pajara, Ah, asko sufritu, ez dakit. Gaizki okerrena, pasa, orain urte bete eta hilabete, leheno komentatzen ditu nahi zen, orain urte bete eta hilabeteko abuztuak 10 ura. Nun karrera batean lesionatu nintzen. momentuan agian pentsatzen ez zenuena egun itxarrena izan zitekela, baina gaur egun bihurtuena. Ez, eta egun ikeragarri ona izatera ziona, berez, 2. postuan behin egon, baina, berakoan lesionatu eta egunik okerrena izatea bilakatu zen. Nervio hori gehiena pasa duzun eguna, kirol ekitaldi batekin erlazionalta. Futboleko probak egitea joan nintzen eguna behar da. Euskaldunako probak, ezta? Bai. Izango zen hori bai, 12 urte inguru nituela izango zen. Kirol bat, aukeratzekotan. Praktikatzeko, ikusteko, zer? Kirol bat. Futbola. Eta kirol bat esan da, kirolari bat. Ez du zertan futbolari izan, ezta? Ez, kirolari bat. Oso zaila jartzen, ez? Baina nahiz pentsatzen, kirolari bakoitza, kirol bat, eta horko kirolari bat gustatzen zaitena. Eta hori kirol guztietan. Eta orduan askatea zaizkit. Txikitako idolo bat, erreferente bat. Galdera motzak, baino pentsatu garregoak agian. Hau, holakoak igual okerrenak, Galdera motzak izan da erantzuna luzea eskatzen du. Galdera luzea izango balitz, erantzuna motzak nahikoa. Edo, bueno, lehenengo etorri zaizun izena, bestela? Lehenengo Messi etorri zait. Eta azkenik? Zenulako aurretik. Ados, eta azkenik, kirola eta zain beste itzein da, kirola eztan beste hobi bat, beste hobi favorito bat, denbora pasa favoritoa. Kirola ikuste esango nuke baino hori kirolaekin erlazionatuta dagonez. Beraz, hirugarrena? Noski, jatea. Zer horre jatea, prestatzea, ikustea? Bida, prestatzea asko gustatzen zait. Ikustea bera ere bai. Aurrean nik platera ondo beteta balin badukat bintzat. Baino gehienan nik jatea da. Hortaz, hobitzat hartuko nuke, naiz eta beharra ere baden. Baino, bai, oso gustuko duten zerbait da. Gauza berria probatu, jatetxe desberdinetan otorduak izatea, eta bai, jatea esango nuke. Hau ere noski, beste podcast baterako gai mamitxoa izan daiteke, jatea, zer den ondo jatea, Elikadura, kirolari batena, nola daramakizun, nola eraman beharko zenuken, bai, guztiz gai interesgarria. Bai. Gainera, aurreko nire esan genuen, idea bat ere planteatu genuen nola taller maker horretako bat, estiloitako bat egitea janariarekin ere egin genezake. Gehiena gustatzen zaigun janaritik hasi, gutxina gustatzen zaiguna. 4-5 bat nivel jarri, eta hor, ea ze janari gustatzen zaizkigun asko, zeinez, zain diteke. Beraz, hau ere listan apuntatzen dugu, beste egun baterako. Niri behintzat, galdera sorta bukatu zait, ez dakit zeo zer gehitzeko. Ez, nik ere gaurko honela xeutzeko nuke, ordu betere joango gara gainera,
eta esan bezala nekatuta nagonez, nik nereak bihar egingo dizkizut. Beraz, esan bezala, gaur podcast edo atal diferente edo kurioso honekin hau okurritu zaigu, Mikel hobeto ezagutu ahal izan duzu, bere kirol arloan izan dituen gora berak eta bizipenak. Espero du gustatu izana, pixka bat atal serio showa izan da, baina nik uste atal interesgarria. Askok antzeko bizipenak izango zenituzten kirola egin duzuenean edo beste hainbat ataletan, eta espero du gustatu izana. Zuri beste alde mila esker, Mikel, erantzuteagatik eta burua naiztan ekatuta izan erantzun sakonak eta argi hauek emateagatik. Bai, eskerrik asko zuri galdera hauek egiteagatik, eta beste olako saio interesgarri batek hartzeagatik. Nik esan nahiko nieke entzulei ez larritzeko, gaur ez baitegu ez turra, ez liga txapelketarik aipatu, ze bihar etorriko gara, bihar turrean bertan, etapa oso interesgarria dugu Gran Kolonbierreko amaira horrekin, futbolean ere Errealak bere partia jokatuko du, hortaz bihar izango ditu kirol gaiak izpide, eta ez dakit zuri galderak ere bihar egingo ditugun, edo... Bai, edo aurrera gutxi, bihar mamia izango dugu, zer esana emango digute. Bai, horregatik... Ikusiko dugu. Hori da. Eta hori da, zuei entzuleo, mila esker hemen izateagatik beste atal batez, eta esanen dagoa, bihar ditugun kirol ekitaldi guztiak aipatuz hemen izango gaituzue berriz ere. Gabon, beraz. Gabon, ondo izan.